umorearen eta politikaren arteko harremana aztertu du Usoan Duaga soziologoak bere tezian. Euskalduna naiz eta zu saioaren Espainiari buruzko atalak sortutako polemika ulertzeko hainbat gako eman dizkio Berria Telebistari. Ez da lehenengo kasua horrelako zedo zer gertatzen dena Euskal Herrian, ez eta Espainiaren baitan ere. Burura datorkit, adibidez, 2011an Altsasun erregearen parodiarekin gertatu zen guztia, hor bai ere egondu zelako jazarpen politikoa, mediatikoa, judiziala eta bar. Eta badibin batean, gertatutakoetatik edo ez dugula ikasten. Alegia, nik ulertzen dut olako adierazpenak badutela neurri batean hegemonikoa ez den diskurso bat helarazteak dakarren indarretik. Alegia, ohituagoak gaude euskaldunaren inguruan burla egitera, bromak egitera, eta ez dugu hain ohikoa gure inguruan, espainolaren inguruan edo Espainiaren inguruan egiten diren bromak. Altsasun erregearen inguruan egin zitekeen modu berdinean, kasu honetan Espainiaren inguruan egiten da. Eta horrek bakarren nolabaiteko haustura horrekin, badirudi, asaldatu egiten gara, zergatikan badagoelako hor normaren kontra, diskurso hegemonikoaren kontra datorren diskurso berri bat, errealitatearekiko ikuspegi berri bat. Eta kasu honetan, hegemonikoaren kontra dagoen enean, diskurso horrek badauka arrisku punto batetik. Normatiboa eta normala den hori puskatzeko gaitasunetik. Nik hor, balioa ematen dio diskurso horreri hain zuzen ere, badaukalako nere ustez, euskaldunak gerenean edo euskaldun batzuen ikuspegi bat ahalduntzeko gaitasunetik, enpoderatzeko diskurso horretan eta esateko ez nik ez du zertan ere buruaz barre egin behar beti, egin dezake beste errealitate batzuen inguruan, kasu honetan Espainiaren inguruan eta bar. Umorea azkenean esparru politikoa dela, mediazio politikoa da eta mediazio politikoa denean botere harremanak kontuan hartu behar ditugu. Ez da berdina batek esaten duena edo besteak esango duena, segun eta zein nolako botere harremanak dauden beraien artean. Eta kasu konkretu honetan oso argi markatua dago identitate nazional desberdina. Ez da berdina euskalduna izatea edo espainiarra izatea, segun eta zer esan nahi duzun. Eta hori da nire ustez argitara ekartzen duena kasu honek, ez? Boterea duenak erabaki dezake zer esan daitekeen umorez ere bai, eta botererik ez duenak, boterea diodanean da estatu mailako boterea bere sare mediatiko instituzional guztiekin, kasu horretan botererik ez duenak, ez du erabakitzen al zer den zilegia eta zerrez umorea egiterako orduan. Beraz, Espainiarentzat ez baldin bada komenigarria halako diskursoak komunikabidetan helaraztea, segituan agertuko da horien aurka, horiek zensuratzera eta horiek mugatzera. Itxoa Apellidos Vascos pelikularekin Espainiar Estatuak bai bultzatu zituen euskaldunen inguruko estereotipo batzuek, baina egia da kasu horretan ez zirela etzela halako asaldurarik eman, ezta? Horrek pentsaraztera ematen gaitu, diskurso hori euskaldunen inguruko umore hori egitea, neurri batean oso barneratua dugun umore bat dela. Behar bada, bere jatorria bai dago irain edo min egin nahi batean. Halako txisteak bereziki sortzen direlako 19. mendean euskal nazionalismoa sortzen delarik. Eta hor Espainiatikan etortzen da euskaldunen kontrako txisto latukada handi bat, halako estereotipoak, mozkortiarena, jatuna, baserritarra, gazteleraz gaizki aritzen dena eta bar, halako estereotipoak indartu egin zirenak. Horrek badu bilakaera bat urteetan zehar eta gaur egun daukagun anaia txikia Otxo Apellidos Vascos da. Zein da aldea, zergatik 19. mendean edo nazionalismoa puripurian dagoen garai batean ez dira ongi ikusten halako diskursoak eta gaur egun zine aretoak betetzen dire horrekin. Neurri batean euskal gizarteak ere onartzen joan delako diskurso horiek eta umore estilo hori bere dela. Ez dela kanpotik edo Espainiatik euskaldunen inguruan egindako zeozer, baizik eta gaur egun dagoen pertzepzioa da guk gure buruaren inguruan egiten dugu barre.
baina hor dago koska nere ustez. Arazi kasualitatea, saldu gaitu digutela ideia bat etengabe esanaz, norberaren buruaz barre egitea positiboa da, eta euskaldunek ere ikasi beharko zenukete hori egiten, eta aprobetxatu otxo Apellidos Vascos ariketa hori egiteko, baino alderantzizkoa gertatzen denean, boterea duena, kasu honetan Espainiari, ez dio bat ere grazirik egiten bere buruaz barre egin behar izatea. Eta sortzen da, kasu honetan, euskaldu naiz eta zu programarekin, osaioarekin gertatu den iskanbila guztia. Ez du onartzen, bere buruaz barre egin daitekela ere, non gelditzen da hor umorearen onberatasuna, onuragarritasuna eta otzantasuna, ez algenuen denak ikasi behar umorearekin batera barre egiten, ez? Non gelditzen dira hausnarketa guzti horiek. Bakarrik balio du euskaldunen kasuan, Espainiaren kasuan ez da bat erona eta iraingarria da hain zuzen.